Aupa Peña, ongietorriak Boeing 666 gazkin ontara. Junda jakin herrialdera bideia atxigine izan dezazuela. Burni pusketa hau tita batean abiatuko da. Gogoratu, larrialdi egoeran ezertarako balio espadu ere, txalekua eserleku azpian duzuela, eta buruan kolpe emango dizuen potea ez dela txosnetakoa. Aize, ondo hemen, ezkondu berri, oporretan, lastima ezin izango ditugula Donostiako aste nagusiaz gozatu. Egia da, zer esaten duzu, su artifizialengatik, elatuengatik. Ez, hombre, Donostiako piratengatik ari nahi. Ai, Donostiako piratak, bueno, hori ere bai, neska, hori ere bai. Earki ba, esan dakoak, esan da, larrialdi egoeran, iesbiderik ez dagoela gogorarazi, beraz, animo gozatu bidaiaz, ekin dizaigun, aireratzeari. Kaixo berriz ere bidaiariok badirudi turbulentziatxo batzuk ditugula, honelakoetan esaten den bezala, ai ama, ai ama. Baina zesatagoa, zesatagoa! Zesatagoa! Inde ostia, inde bitz! Inde xin! Zer! Kriston ostia hartzela goazela! Kriston ostia hartzela goazela! Uztinen hilda zeundela. Eguzki hartzaren nintzen, duela sei ordu esnatu naiz, lasa. Baina non gaude, non gaude? Ba ez dakit, baina ze susto. Ta gainean ere supermobil moderno hori galdu egindet. Baina non gaude? Ba ez dakit, ez dakit! Baina non atrako gara leku bildurgarri eta ez ezagun horretan. Eta gaztetan bezala baltsa bat montatzen balin badegu, hemen dikani es egiteko Donostiako piratak bezala. Jode, Donostiako piratak beti horrekin eska. Eta nondik lortuko dugu materiala? Ba ez dakit, ba uartean zer buelta bat ematen dugu. Begira, zu jun hortikan? Osa, ni orduan kontxatikan jugu nahi? Gero txiki hortikan. Aruntza! Bai, bai, banoa, banoa! Ai, ama, eta bost ordu pasata. Zer moduz, lortu aldo zuzeo ze. Bai, maitia, bai. Ala ere, hemen ondoan ultramarinos bat ikusti eta hemen gopiztalde bat egiten duna. Bai? Bai, zerratu, pirata, holako zerbait. Ba, gauzak hartuta area joan mogera, abertzeo zer egin dezakegun edo, hemendik ateratzeko. Bale, bale, bale. Kaixo. Kaixo. Zer berri, nola hemendikan? Bida, gure gazkinak istripo bat eukido eta hemendikan atera nahi dugu baltsa bat montatzen. Hemendikan atera, ha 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 ha, ezinezkoa da hori. Erregistro gunetik pasabartzerate pultsera bat jartzeko eta gero baltsa bat egin ahal izateko. Eta hori nola egiten da? Hori, hemen txelertan ni jartzen dizkizu pultsera. Basi, ai! Zondo, animo! Eta barkatu! Ordutegia jarri behar da baltsa montatzeko, eta oraintxe daukiko azute ordua zuen. Bueno, eta txalupa oraintxe montatuko dugu orduan! Ei, eta hartzen bali madugu bainito bat, txalupa montatu baino lehenago? Ez da pentsatu ere, politxa! Orduta erdi besterik ez daukazue, zeren imagina beste gazkin bat eroriko balitz, ondartza txikia da eta beraiek ere lekua euki beharko dute txalupa montatzeko. Te beste duzue ba! Zabiltzate! Ondakin arriskutsua dituzten bidoiak ez erabili, itxasoak kaltetu dezaket eta... Ta orduan zer egingo dugu ba? Bueno, ba Donostiako birate dituzten boltsa txuri horiek eukiko balin bagenitu. Nik baditut horrelako boltsak, baina pirateek 5 eurotan izate dituzte, baina zuek jakinda zaudeten egoeran $50 utziko dizkizuet. Jode, baltsa hegazkina baina garestiko irtengo zaigu. Bueno, zuk pagatu eta listo. Bai, pagau, pagau. Bueno, ikusi, behintzat, hiltze batzuk aurkitu ditut hemen, egurra aritxatzeko, earki-arki. Hori, zuen poltsa. Da, zerzabiltza hiltzeekin hori arriskutsua da eta arraiba zauritzen ba ez dute zer. Ezin da alda erabili.
Ez Donostiako piratetan ere zazin darabili. Donostiako piratak, Donostiako piratak. Aze parea, eta hortik ordu eta erdira. Bueno, bukatu dugu. Bai, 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 arrazoia. Bueno, jutera xibarko, gaz, da? Bai, nik uste goberena izango dela. Bueno, zerratun, izan untxa. Eta nola bultzatuko duzu etxalupa? Ba, honekin, polizpanarekin. Ez, hori ezin darabili. Donostiako piratetan hori ezin darabili. Donostiako piratak. Nik bi arraunda uzkaut, eta $1 utziko dizkizuet. $1? Bueno, ba, pagatu eta bega, guazen. Bale, pagatu. Join! Eta ja gauzak erosi dituzuela, ba, bueno, behintzat zozer bazkaltzeko oparituko dizuet. Ezkerrik asko, zerratun. Ez da zer. Ikusiko dizuela, ikutia. Uaaa, nere begi ona! Baina zeitzera! Baina... A ber, Donostiako piratetan ezin da, ez irina, ez arrauzua eta ez ezer bota. Bila, Donostiako piratetan ezin da, nahon askatuta, guazen txalupa honekin ja, behin goz. Guazen. Agur! Aio! Itxoin, zuekin noat! Zuen txalupare abordatuko deteta! Bueno, ba, ikusitakoak ikusita, espero deu, hauek baino habilidade, imaginazio eta umorek gehiago eukiko dezuela. Seguru baietz, gogoratu zuen txalupa egiterakoan, hainbat argibide jarretu zuela guztion onerako. Gero eta hondakin gutxiago sortu, orduan eta gutxiago kutsatuko dugu denon onerako. Eta gauzak bererabiltzea, ba, asko zobe. Hori bai, bukatzean ez ahaztu prest izango dituzue kontenedoreak eta han bota itzazue zuen txalupa eta hondakin pusketa guztiak. Hala, ba, esan dizkizugu esan beharrekoak, ondo pasa, ez izan zikinak. Hori bai, izan pirata! Izan gaitezen bi hurri, izan gaitezen pirata. Partxe bat begian jarri zaigun sentiari kanta. Belak zabalduta eta auzolanari tirakabiatzean daramago mundu herri bat emapa. Izan gaitezen pirata.